Gogokin nengo zatez, zine maldian orkesteko irabazi arte. Bai, egia esan no oindik sinistu ezin jik nago, baina oso oso pozik, eta gogotxo. Eta nolako esperientzia izan da, grabatzea seri hau? Ba, gogorra, baina, bueno, gogorra eta intensoa esan behar dut, egunero 10 ordu inguru egiten genituen, astelenetik ostiralera, gelditu gabe, baina oso oso zoriontsu izan gara, pila bat ikasi dugu, izan da ikasketa eta lan prozesu handi bat, eta oso pozik, orain emaitza ikustea. Gainera pandemian kanatu duzu, klaro. Bai, pandemia izan da pixka bat, deskonektatzeko zailagoa, azken finean ordu pila pasatzen genitu nor, eta deskonektatzeko modua ba, lagunek ikutea, zerbait hartu, edo, bueno, paseatzeko ere, ba ez dugu aukera hundirik izan, burbuja bat indegu aktorean guztiekin, eta ba, lagunek itxoin behar izan dute, bilabete pasa, bukatu lana, eta orduan ja behaiekin egoteko. Eta seria, da futbolari buruzkoa, zubi izahorotikan futbolaren jolazten ebikiza, o lehenengo aldea da, hola? Ez, esan behar daukat ez nahi futbolaria. Ibili naiz beti dantzan eta kirola asko gustatu zait, baina futbolan ez, etxean beti presente eduki dut, anaiengatik, baina bueno, erronka polita izan da eta pila ikasi dut bai interpretazioaz eta futbolaz ere. Zain izan da, esperientzia lehenengo taliko aktore bezala, ez? Bai, lehenengoa, esan bezala ba, dantzan ibili naiz, baina aktore munduan ba, lehenengoa eta fuerte. Batik ikusi behar du jendea seri hau? Ba, nik uste aukera polita dela euskeraz gainea ikusteko, gaztetxentzat eta ezain gaztetxentzat, azkenean pertsonei alduagoak ere agertzen dira eta beraien arazoak, eta nola moldatzen diren ba, gaur egungo gazteekin. Gainera emakumeen futbol asko bultzatzen da, eta nik uste gaztei hori bai sartu behar dela, pixka bat kontzientzia, emakumeen eskubideen alde, eta nik uste oso polita izango dela familia guztiak elkarrekin ikusteko.